Irabazi arte telesailaren Iruñeko aurrestreinaldiak elkartu ditu baloiaren inguruan eta aurrez aurre fikzioa Nik ez dut inoiz jolastu. eta gaur egungo emakumezkoen futbola. Telesailak futbolari gazteen goraberak ditu ardatz. Haserreak, pozak, malko eta algarak. Talde baten errealitatea azken finean. Batzutan gora beratz asko, baina azkenean talde bat gara, laguntasuna dago. Bai, batez ere entrenatzaiekin. Gurean bai fikzioan bai gertatzen da. Kutsu aldarrikatzailea ere badu irabazi artek. Adibidez, zergatik neskek anueta batean beti ezin dute jolastu. Gizon eta emakumeen arteko berdintasuna momentuz urrun baitago kirolean. Igual, bestuariak aukeratzerakoan guri ematen zizkiguten okerrenak, edo elmaztago neuria, neskak kanpoan eta mutilak barruan. Horrelako gauzak bizi izan ditugu. Eta gauzak esken nahi ez sartzen buruan. Telesail honekin hobetzen diren gauzak bai. Ehunka haurrek gozatu ahal izan dute gaur Iruñeko baluarten telesailaren azken aurrestreinaldiaz. Hemendik aurrera, hitzordua ostiralero 9:00 ETB baten.